Ongi etorri K-Vitamina espaziora, podcast bat non Eibarko tokiko merkataritza ikusarazi nahi dugu. K-Vitamina, Eibarrek behar duen vitamina komertzialena. Gaur Jon dugu gurekin, Seiko jatetzetik, kaixo Jon? Opa. Hitz egingo dugu pixka bat ea ze kontatzen digun. Nola hasi zen Seikoren historia Eibarren? Seiko, hasi ginen oin dela 5-6 urte, juntau ginen 3 lagun, japoniar gastronomia asko gustatzen zitzaigula, eta joaten ginen Durango, Bilbo, Donostira, eta pentsauen unia Eibarren zergatik ez. Eta eduki genuen privilegizua eta suertia Durangoko sushi galerekin elkartzeko, Aitor Jorge eta Anderrekin, eta bilera batzuen ostia, Seikoko proiektua sortu zen. Hor hasi zen lokalak eta begiratzen, eta topau genuen lokal bat egokia bai genuna eskaini. Ez izatia oso handia, porque eskaintzen dugun sukaldea da pixka personalizatua, eta beraz ez genuen nahi gauza handirik izan, eta auki genuen suerti aurkitzeko behar lokal egokia, eta Seiko proiektua sortu zen. Bai, orduan, Durangon hasi zen sushi galeri, eta... Bai, Durangoko proiektu, egia da diazela proiektu bikiak, baina dira proiektu desberdinak. Desberdinak. Eibarko Seikon egiten dugu sukalde desberdin bat, Irukoko sukaldeko konparatuta. Bale, orduan ja ziko da kasu, eta jarri zenuten lokala ja dana berri martxan, eta gainera oso politxa, oso... Suertia da, lokal berri bat izatetik, azkenean itxendozu pizka dana zure gustora. Eta eduki genuen arkitekto oso batzuk, nun diseinua oso politxa gelditu da, eta gero sukaldia bai pizkan ere gustora ipini genuen, beti jakinda zen nahi dozun eskaini, olako sukalde bat jarri behar dozula, eta gira da lokalakin oso posi gauzela. Zaudete, entzuten dauzenok jakiteko, ego gainen... Ego gain, bai. Justo lehengoi beran goian, konteten parian, puzko eltokian gertu. Hori da. Eta, zuen ustez zerk egiten zaituzte berezi beste jatetxe batzuen aldean horre? Berezi, guk itxen dugun sukaldea da fusio sukalde bat, ez da japonesa, da toke asiatikoak ematen ditugu, eta azkenean bereiz edo, guk eskaintzen dugu bezerekiko harreman oso gertukua. Eta horrek itxen dugu pizkat ezberdintzia, igual beste restaurante batzuekiko. Zein izango zen gure marka? Azkenean plater elaboratuak egiten dugu, erabiltzen dugu gertuko produktuak, temporadakoak ere bai, eta saiatzen dugu egitea sabore batzuk, nun Eibarren askotan ez direla pixkat ezberdinak, hori da. Orduan apostua izaten da pixkat, hasiera batian, jendiak hartzeko pixkat zailagoa, baina bueno. Urrengo galdera horrekin zentzua zekan, zein da zuen berezko zigilua, esan dozuna, eta nola ikusten duzu Eibarko publikoaren erantzuna, Nikola anekdota moduan, nik nire amari esan nionian Seiko proiektuan ekala, proiektu jatetxe bat japonesa, digamos, zan ziren, nun ostia sartu nintzen. Eibarren zein joango da loako toki batera. Eibarren bakarri bokatak, hamburguesak ez? Eta restaurante... Betikuak edo, plater tradizionala. Bai. Eta egia da, hasieran igual, nagusiak, igual gehiago kostau zitzaiela, pizkat ikustia zer egiten genuen, baina poliki eta hotz gerturatzen dirana, normalian oso gustora urtetzen dira. Eta hor ikusten da, ez dela bakarrikan ez arrain gordina, dauela beste plater asko, eta hori da gau politxa bebaik, azkenean neiz da igual, gordinez gustatu, bakaguz platerak nun hori egin gabe posik urten altzaren. Gainean juten zara, ni jun naiz eta esplikatzen dituzue plater bako, hitza hori niretzat da oso politxa. Hori da, guk ulertzen dugu Seiko edo ulertzen dugu guk eskaini nahi duguna da, naiz da plater oso onak egin,
ez badau gero, harrera bat, bezeroekiko gertukua edo gauzak esplikatzen edo, ez da esperientzia osoa. Orduan guretako oso importantzia berdina ematen diogu jarrerari edo salako lanari, sukaldeko lanari bezala. Horri txena, dana proiektua edo esperientzia izatia osua. Bai, azkenean konektatzen dizu pizkate guztiakin, ikusten dozu ze politxa platerra, ze da hor, jartzen badizute hor eta ez baduzu ezagutzen, azkenean eskatsaldu behar dozu ez platerra. Bai, hori azkenean, eta jendia horrekin gelditzen da, zuk aldozuin kriston platerron bat, gero joaten bada zerbitzaria eta aurpegi txar batekin lagatzen dizu hor, ezer esan gabe, jaten dozu, ona dau, baina ez dizu platerean sartzen. Eta hori azkenean salako pertsonak lortzen da dena. Eta horri, garrantzia berdin ematen zaio, sukaldeko platerei zala, zentzu hortan. Eta, pizkat elkarrizketa honekin amaitzeko, zera holko emango zenioke bere negozio irekitzeko asmotan dabilen norbaiti? Azkenean lan asko egin behar da, eta bai dala egia, hasieran olako restaurante bat zabaltzen dauzunean, hemen asko zabaltzen dira, igual hasieran berria izateak asko laguntzen dau, baina gero momentu txarra datozenean, hor jakin behar da apostua egiten eta apostua handiagoa egiten. Eta momentu txarra negozio asko dakate. Nik esango honetzen, hori jakin behar dela gainditzen, eta benetan esfortzuakin eta gauzak ondo eginez lortzen dela. Aurreko batian, ez dakit nun irakurri neban, euneko 80 restaurante berri zabaltzen dutenak ez dira post urtera heltzen. Guk 3. goiaz, eta espero pozik zaudete, ezta? Harrerakin eta? Nik uste dut geroz eta hobeto gazela bebai, eta ez bakargan Eibarre aldetikan, kanpotikan bebai, geroz eta jende gehiago dator, eta horrekin itzen dau pizkat negozioa finkatzia, eta poliki aldan moduan onditzen joatia bebai. Eibarko jendia, publikoa badau, geroz eta hori pizkat edukatzen, geroz eta handiagoa da. Nik ezagutzen dut gero eta jende nagusi gehiago juten dela, eta gainera oso pozikatera dela. Azkenean, bai dala gauza bat desberdina dela, eta Eibarrekin bakarrikan ezingo zan proiektu hau aurrera ateratzen. Bai da egia, Eibar inguruan dakazula Elgoibar, Bergara, Azpeitxi, dakazu gertuko herri horiek, nun jende gehiago etorri aldan esto, baina saiatzen ari gara jaltzia hiriburuetara, eta poliki orgoaz. Juten zari, zeikon alda bazkaldu edo jan hor lekuan, eta ere azizarete eramateko, ez da? Urte bat edo, urte bat badakagu martxa. Momentuz, da bertara joatea jasotzera. Eta hori poliki, jendia dago dituta, hamburguesak eskatzera, baina sushisa eskatzera. Hiriburuetan badau igual ohitura gehiago, baina niri gustatzen jata pilo bat. Eta egia da, saludabliagoa bai badala. Ez bat esaten ezer, araian kontra. Eta niretzat komodua da, igual etxian, bastakit. Eta ez da bakarkan sushisa, bolak bai ditugu, eta hostia, hori da bolak edo nadelsak, jakisobak antzekua. Eta bai dala, bol batekin, aldozula bazkari batekin, eta osasuntsua dala. Ez dala, gauza bakero, gabian esnatuko zadera, mingaina potoluakit. Ondo, eta gero, egiten dituzue asteazken batzuetan ramen gaua, eta loko gauzak. Hortik nator, bihar dako ramen gau bat, eta egia esan da, asteazken gau bat izateko, itzen dauz 2 turno, nun lokala 2 biderretetzen dugu. Ixea 70 pertsona ematen dugu eguneko, eta itzen dugu hilabeteko, azken asteazkena eta lehen asteazkenia. Eta egia esan da, urte bat goaz, eta jendean erantzuna oso ona. Bai, oso ona. Eta, ikusten dizuet topera sare sozialetan, ematen diozue importantzia asko, ez da, garrantzia asko. Gaur egun egia da, publizidade moduan ez dakit dagoen zehozerro bilagoa. Aurreko baten etorri zan Bilboko neska bat, zitxula ez dakizen bat segidore, eta intzigun bidixo bat. Gura irabazita, baina izan bidixo bat oso politxa, gauzak esplikatzen ondo,
eta hortik gutxira jendia Bilbo ingurutikan etorri jagun bidizua erakusten, esaten nint nahi eta hau, eta zu, lasaik, badakigu zer eman genion, hola nitzen dugu ez du, lasaik, eta hori da, igual publizia honen euki aldozula. Bai, ni askotan ramen gauana eta beti ikusten dute sare sozialetik puntatzeko edo... Ez que, itzen duguna da, Instagramen jartzen dugu, eta egun batian edo bitan bete egiten da. Segertatzen da, jendea pixka berandu konturatzen da, deitzen dago, eta nik hartzen da, porque jende guztiak Instagrama ez da, eta gero nik ditzen naiz deika. Publiko nagusiagoa edo deitzen duena. Mi esker, Jon, elkarrizketa super ondo gonda, ezagutzen dugu pixka bat gehiago Seiko eta zuen proiektua. Eta, hau izan da guztia, egongo gara beste pertsona batekin, eta, hemendikan nahi dugu pixkat bultzatu tokiko merkataritza bai ostalaritzan, eta bai komertzioaren inguruan, jende gaztiak bai animatzia hemen erosten, hemen afaltzen, eta olako gauzak. Eta hemendik bultzatzia. Hau izan da guztia, eskerrik asko, agur!